Garena izenak esan gure dona, hori ez, gu garena, zer garen, zer erakutsi gure dugun, eta garena da gaztetasune, baina garenak ezin du baiztu nondik atozen, zein dan egindako lana, eta egiten dugune da purbet aurrera begitu, baina atzean zer dauen aiztu barik, ez? Kode etikoari lotute guk lanketa oso sakona egiten dugu, baina berezkoa dan lanketa bat inguruko hornitzaile eta artisauekin. Bertara datorren orok ikus dezake zelan erabiltzen dugun zeramika, erabiltzen dugun basera guztia inguruko artisauak egindakoak direla, erabiltzen dugu zen produktu gehienak Baiaratik datoz, harreman zuzena eukite horrek, holango emaitza onak emoten dauz. 5 urte egingo duguz jatetzean eta nik uste hasieratik gauzela Euskadi gastronomika barruen. Eta guretzako, berezkoa dan gauza bat da, ez? Hornitzaileen sare horrek emoten dauzen gauza onak batez be die alkarregaz ikasten joatea, ez? Batak bestea elikatzen doa, eta danak ikasten dugu gehiago inguruko produktuez, inguruko egoeraz, zelan landu behar dugun produktu bat eta ze emaitza emongo duen modu baten edo bestean landu eskero, eta azkenean egiten duguna da komunitate hori aberastu eta danontzako hobea izango dan gizarte bat edo komunitate bat sortzea.